itzela komentatzen elaba koefiziente reduktoran egora beri. Arek esatzen, danok batea, eskakizun batetxeko, legik esaten da maure. Galdetuzta niri ia dozeronko guineaken, ba, aurakin biharratxeko, tanik erantzunetzen, prinsipioz, ba, bai ez, baina nik hau, ba, federazini, de pasako neman, la tema hau. Da, orduan, aurak bisalduzten mail bat, ba, nahi dan beste, dekretos y leyes y ni beste ba, poco más que chino. Eta inetzan txitxoi pasa meile, eta txitxoki itzan abogau bai pasa. Da abogau irakurri benin, zerripintxe benan, haren legik eta horre gauzak, ba izkun batzar batea deitxu, biloa, da junginan. Esplikazkun abogau nahiko eskorra guan, porque está la voluntad política y con entzako honen gauzantzako, baina bueno, berak explicasku ba horrek zenei ben esan horre gauza eta jo, implikate bene sindikatuko eta ni beste Espainiari da beste gauza. Eta ba aste maginan honetan, ba esan abogak ba gauzi ondo bizan dela, ondo aztertute, ondo pentsata, eta gauza ondo die porque atzia botaten maden be, hau txosten hau, ba gero urtitako antxe gelditxuko zanela, da urrengo baten jutu emaginan eskatzea beti hau txosten atako genela aurak. Orduan, ba, alandabe, jak edetxuen, ba, izango litzokela komen ize, ba, aurrea etxi. Urtero, egiten den bezala, bueno, dakizuenez, jakingo bezuenez, segitzen ditugu, beste, osegituko ditugu, beste lau urte, talde berdintxuaz, palin behin lehenu obiatzen, hasiera baten, Aber Alfredo hori beste lortzen deun zuzendaritza mailan beste beste laguntzaile bat bilatzia eta aurkitzia eta hori esku bat luzatzeko grupo de acción local pesquero bueno, ikusiko den danak hasi ai bia nolabait montatzen nolabait lege aldetikan eskatzen dizkiguten requisituak betetzen martxan jarriko deu, azken fin izango da talde bat, nun talde horrek, Alfredo izango da, seguramente talde horren buru, talde hortan, ikusi esuenez, komentatu duenez, Alfredo, jende asko zaudete, baina danak, nolabait, sektoriakin o arrantzakin, lotura desuenak. Bai, hasi kontzaletikan, hasi arrantzaletikan, arraia eosteuenetikan, eta zuek, zarelle empakadora eta neskatila zuen kasu zarelle ez. Orduan, bueno, talde horrek ze bideratuko ditugu, o ze bideratuko du, ola idea ez, alguna manera, presupuesto bat edukiko du eta diru laguntzak emango ditu. Zenentzako, hasiera baten, talde horren, barrenen, zaudenentzako.